Prentsaurreko gazi gozoa egin du grebalariak aske plataformak. Alde batetik, grebalari auzipetuen gaur egungo egoera baloratu du eta bestetik egingo dituzten ekimenen berri eman du. 2012ko martxoaren 29ko greba orokorrean gertatutako istilu batzuetan parte hartu izana leporatuta, irailaren 11an Bilboko 3 grebalari epaitu zituzten. Eskaera fiskalak bakoitzarentzat 14 urteko kartzela zigorra eskatu zuen. Orain dela hilabete, epaia ezagutarazi zuten. Absoluzioa Aitor Fernandezentzat eta 15 hilabeteko espetxe zigorra Urtzi Martinez eta Jon Teietxearentzat. Plataformak epaia positiboki baloratu badu ere, onartuko duen sententzia bakarra absoluzioa dela gogoratu du eta akusazio partikularrak jarri berri duen helegitea gogoratu du. Fiskaltzak mozorroaren astungarria argudiatuz 2 urte eta erdiko espetxe zigorra eskatu du Urtzirentzat eta Jonentzat. Akusazio partikularrak bere aldetik osotasunean errekurritu du epaia. Hau da, 14 urteko espetxe zigorra eskatu du 3 auzipetuentzat. Irantzu Jaldebereren kasuaz ere mintzatu da plataforma. Gertarak jaso zirenean adingabea zenez, Jaldebere abenduaren 12an epaituko dute Bilboko adingabeen epaitegian. Plataformak Jaldebererentzat ere absoluzioa eskatu du. Absoluzioa eskatzen jarraitzen dugu eta berriz ere salatu nahi dugu turko buru gisa erabili dituztela beste eredu sozioekonomiko baten alde borrokatzeagatik. Absoluzioa eskatu eta grebalariei babesa emateko asmoz, azaroa eta abendua bitarte, hainbat ekimen burutuko ditu grebalariak aske plataformak. Azaroaren 26an gertatutakoa jasotzen duen dokumentala proiektatuko dute. Abenduaren 5ean kontzentrazioa burutuko dute plaza zirkularrean. Eta abenduaren 12an eta Irantzu Jaldebereren epaiketarekin bat eginez, kontzentrazioak burutuko dituzte.